Mondragon Unibertsitateko ikasleak gara eta gonbidatu digute elikagai bilketaren zentrora pixkat ikusteko nola funtzionatzen dute. Guretzat garrantzitsua da ikustea pixkat kontzientzia sozial hori lan eitxia voluntario bezala. Ikusten dugu gure eguneroko bizitzan adibidez etxeetan alikagai asko botatzen direla sakarrontzira edo hainbeste lekutara, eta uste dugu hau kontzientziatzeko pertsonei edo hainbeste gauza hauek lantzeko garrantzitsua da. Garrantzitsua da ikustea askotan ez garela konturatzen ze privilegio daukagun elikagai hauek plateran eukitzea egunero, eta oso garrantzitsua dela etortzea laguntzeko ahalmen hori daukagunak etortzea laguntzera eta privilegio hori ez daukatenei apoio hori ematea. Azkenean ikusten aldugun bezala oso importantea da Londresen parte hartzea, ze guzti hau funtzionatzen du beraien gatik. Eta hemen ikusi aldugu halako proba.